Gaur hemen gara ospitalean hiru funtzio publikoen zailtasunak salatzeko eta gure errebendikazioak aldarrikatzeko. Azken urte hauetan funtzio publiko osoak sufritzen ditu murrizketak eta baldintzak okertzen, eta horretarako gara. Guk eskatzen dugu soldata igotzea, baliabide, bai giza baliabideak baita ere materialak behar dituguna lortzea, eta salatzea ere privatizazioaren bidean gure zuzendariak batez ere hemen Baionako ospitalean, baina funtzio publiko guztietan bide hortan gara zati batzuk pixkanaka pribatizatzeko. Eta hori, bat egin dugu gaur CGT beste sindikatuarekin, egin dugu autokarabana bat oneraino, eta orain manifa bat egingo dugu Baionako Euskal Herri elkarbide tokitaraino.